Kaixo, Mikel Kerejeta naiz, lehen hezkuntzako lehenengo mailako tutorea. Gaur komentatuko dizuedana da nola nire umeekin gehiketak eta kenketak ariketa baten bidez ea nola egin dituzten, ea bermatzen dituzten, hortxe horra gertuko da. Baina bi tresna digitaletan, hausnarketa batzuk horren inguruan egingo ditut eta proposamen bat ere botako dut. Alde batetik DATQuiz programarekin eta bestetik Kahoot-arekin. Beraz, nik hor DATQuizen ume bakoitzak bere kontua izan da, hementxe azterketa ikusten da, zeintzuk diren gehiketak eta kenketak. Ume bakoitzak kode hau sartuta, berak DATQuizen sartuta, egiten zuen, eta nik hemen ikus dezaket bakoitzak zer egin duen. Horrela egin dut identitateak bermatzeko. Eta hemen ere ikusten dira emaitzak eta nola egin dituzten, eta bestetik Kahoota ere egin dute. Hemen zera justo haiek egindakoa, eta hor ikusten dira datu batzuk, hauek dira txarto atera direnak, baina ez haiek txarto eginda, baizik eta kontuak berriro jartzerena, eta hemen ja komentatuko dut berez nire ustez zein den tresna egokiena, ja harira noa. Nire ustez DATQuiz askoz egokiagoa da, oso simplea delako. Haiek zuzenean sartzen dira, eta nik esandako gehiketak eta kenketak egiten dituzte. Adibide bat egin dezaket zuek ikusteko, oso simplea dena, beraz. Hortxe, kode hau jakin behar dut, eta bakarrik DATQuizen sartuta, zuk jartzen duzu, eta orduan gehiketa eta kenketa horiek ikusten dira. Baina haiek egiten dituzte eta horrera. Hala ere posiblea da haiek ere personalizatuta berea egitea. Orduan banaka egin dezakete, edozein momentutan, izan daiteke gelan, etxean ere egin dezakete, ordenagailuak ez du behar hainbeste rekurtso, baina Kahooten danok batera egiteko oso zaila da, kostatzen zaie, zarata handia dago, beraz ez dut ikusten oso erakargarri beraientzako. Orduan nik argi eta garbi daukat, zergatik DATQuiz aukeratu, Kahoot baino. Galdera berberak izan dira, ikusten da, orduan hor aldaketena. Baina beste tresna bat ere proposatu nahiko nizueke. Matifik non gamifikazioaren bidez, ume bakoitzak bere kontua eukita, gehiketa eta kenketa hauek egin ditzaketen, hala ere konexioa konplexuagoa da, errekurtso gehiago, ordaindu behar da. Berez, laburbilduz, nire ustez tresnarik egokiena DATQuiz. Oso simplea delako, zure gela sortuta euki dezakezu, bakoitzak egiten du bere azterketa, gainera gero pilo bat ariketa daude egiteko, proposamenak daude, dinot matematiketan. Eta orduan hor, argi eta garbi, eta oso erreza, ondorio hartuta. Beraz, espero dut zuentzako erabilgarri egin izana, eta tresna digital hauen bidez nola gehiketak eta kenketak lehen hezkuntzako lehenengo mailan, nola atera ditudan evidentziak. Kahootekin, baino asko hobeto. Gainera Kahooten ume bakoitzak bere ordenagailua batera izan behar du, erritmo desberdina da, orduan DATQuiz. Beno aurrengora arte.